Eguno guztioi, oso ordu gutxi falta dira hauteskunde kanpaina hasteko eta hemen bilduera hauteskunde kanpaina horretarako azken neurriak eta azken erabakiak hartzeko. Datorren uztailaren 12an bi erediren artean aukeratu beharko da. Eusko Alderdi Jeltzaleak ordezkatzen duen eredu zaharkitu baten artean eta Euskal Herria Bilduk ditugun galdera berriei erantzuteko proposatzen duen eredu berriaren aurrean. Eta horretarako eztabaida garrantzitsua da. Nik duela egun batzuk aipatu dut Urkullu bakarrik ikusi dudala eta ikusi dudala kudeatzen eredu zahar bat eta badirudi bere alderdiak ere beste horren beste egin duela ez duelako eztabaidatan parte hartuko. Bera izan da azken 8 urte hauetan eredu hori aurrera eraman duena eta Euskal Herria Bilduk berarekin eztabaidatu nahi du, nik berarekin eztabaidatu nahi dut. Horrela bakarrik egingo dugulako era argian eta demokratikoan era gardenean bi ereduen arteko erakustaldia herritarren artean beharrezkoa dela iruditzen zaigu.